Joan den astean Añanara joan zen Basarria. Arabako Añanan gaude. Bengoetxeatarrek nahi zuten berriro taldean. Nahi eta izaskun, berriro elkarrek. Eta denen artean beste garaipen garrantzitsu bat lortu zuten. Talde irabazlea, talde urdina da! Komunikazio faltak berriro zigortu zituen Goienetxeatarrak. Gutxi karratu zeben da. Zukei zekeia hona zinunela? Ez dakime, batzuk oso gutxi karratuko horretik, Zigorrentzat gainera auzolana etzen ondo hasi. Hortako hartu eta etxera. Jazta. Negutegian zigorrek eta esbetak jaso zituzten gorrien aizkorakadak. Zigor eta esbeta. Arriskuan zaudete. Baserritarrak izendatua izan nahi zuen. Botua eskauta izan da. Honela desafiora joan eta bertan kritikak isilarazteko. Claro, dueluen emango dana. Desafioan arerioak argi izan zituzten zigorrek eta esbetak. Askur nahi. Tentsioz betetako desafio batean, zigorrek eta esbetak ez zuten lortu elkarren artean lan egitea. Joder! Zigorrek ez zuen bere helburua lortu, eta esbetarekin batera kalera jaitsi behar izan zuen. Zigor eta esbeta. Bidea bukatu da. Hau da Basarria. Zigor eta esbeta gabe zaila egingo zaie bizitza Baserrian Goienetxeatarrei. Baten jakituriak eta bestearen alaitasunak taldeari onura handia egiten baitzion. Zuentzako mezu bat dakat hemen, eta, bueno, a ber. Aupa talde gorria, etxera goaz. Bueno, alde guztiak egin du, pena bada, baina zuek hemen, Eta zier, egurra taneri, ni zu nahi dute hau programa birazki, netza ganai baza, eta egurra, me cago en Dios. Eta Maider, zurekin hartu duten amistadia oso ona, tenokine bai. Guztiekin ainize. Ainize eta betatu be bai, eta... Maite zaituztegu, eta pene ematen dit kristona, baina gero ja ikusiko dugu elkarkanpoan. Eta Errusiara gonbidatuko zaituztet. Muixo handi bat, Hala. Cariño. Biotxiz. Zigorren papela hemen, arpegiz joat izena lagunekaz, da beran burue limitera arte erun beti. Eskanien, zintzoa izen eta dana emon, zer nahi zu gai jau. Ez da bezarro barik. Bengoetxeatarrak oso momentu honean daude Basarrian. Eta noski, lasaitzeko aukera ere badute. Eta batzuek, elkarren arteko harremana estutzea erabaki dute. Nik etorren nintzen apetxetan hau Donostiko pija olako izango da. Mil esker. Da egila. Eta, jo azkenean nahiko ondo, ez, demostratu zure bai etzela olako bat. Bai, nik azkenean hona etorri daiz demostratzea, pija eskenik, ez dut nire burua pijatzat hartzen. Nik uste gio ondo ezautuzkio personan ez gara indiferentia, azkenean bagoitza bere bizilei jau. Oia. Kalian da, zuek mendiatzate jongo inoiz, ez da git, animaliki, baina... Ni Uliara juten naiz pasoak ematea, eta Igeldora baita. Bai, Alfaro. Pila bat aldiz esan dut, nahi mutilarroak ez zaizkitela bate gustatzen, eta, bueno, nahi pertsona pala gustatzen zaizkit, da ara jokin. Eta gainean ni zure baserrira bisitan jongo naiz. Bertati berta. Motorra hartu da momentu baten. Buah, ze barrako eta berditugun horret. Bai. Nei pena magoliak hemen bukatziak, nei uste... Hemen astea. Itzetzen egon geha eta itzein dugu, hemen ez tala bukatuko ez, harremanak hemen diganateatzen bai segitzi guztuko litzaiake. Dirudienez, Jokinen eta Luziaren artekoa ez da hemen bukatuko. Baina laster bi taldeek auzolan probari egin beharko diote aurre. Gorriak animoak lurrean dituztela iritsiko dira eta urdinak pozarren.
Nago, barrabiletan jo, me cago en Dios, tío. Osea, urdina eta hostia, gau aizegu suerte txarra ematen. Me cago en Dios. Aldatuko dugu eta gorri ipiniko dugu. Hostia. Urdina eta su puta madre. Kendu hortik. Me cago en Dios, ekarri kutsillo bat osua, oso ze. Me cago en Dios. Ipiniko dugu, bota zuara. Hala, porkulo hartzea, ja. Hau ipiniko dugu. Eta nola ipintzen dugun. Nola ipiniko dugu. La cabra de los cojones. Bai, hostia, txukurtzio guain, hostia! Eurrira! Ez lotu bola, ez lotu! La hostia! Auzolan proba iritsi da. Gaurkoan bi taldeek barruan duten indar guztia atera beharko dute garaile izateko. Erronka izugarria baitute aurretik. Nor izango da garaile? Goien etxeatarrak, bengo etxeatarrak, arratsaldeon eta ongi etorri auzolan proba honetara. Hemen ikusten ditu gorriak, eta zenbatu ezkero, 3 bikote. 3 bikote eta espero ez den gonbidatua. Morala BB-an daukazuela. Gorra intzaku, gauza ditzen bezala, baina, bueno, morala BB-en ez, osea, oin zigorra ezbetatik burukuko dugu, eta ja jokun zentraute, eta olako momentutan izen berrezitea buru egotza, así que, buru ikasoik ezein, da aurrea. Hasier, morala B-an eukitzea lur jota egoteak horrek eragina izango aldu, zuen lanean? Niri aprobete hosti txarra biztuoz, beraz jutiaz da hori. Goibelez zaude triste, amorratuta edo amorroa atera duzuela. Telmok bai ez esaten du? Ni bai. Bai, zure bikotea ikusita. Ondo nahu, bai, ikusten gogoki. Kanpotik... Ez du ematen? Ez, beste irudi bat ikusten dugu, baina Maider, zuk esango didazu. Ez, benetan gogoa dauket, aber, zakit, iritsi beharko da eune, hola... Iritsi beharko da, garaipenaren eguna. Hori da. Bueno. Auzolan proba honetan egin behar duzuena oraintxo bertan azalduko dizuet. Adi lehiakideok, helburua belarbolekin piramide bat eraikitzea izango da. Joku honek, proba honek, 2 fase izango ditu. Lehendabiziko fasean, 6 belarbola mugitu beharko dituzue piramidea eraiki behar duzuen eremura. Bikote bakoitzak 2 bola mugitu beharko ditu, kontuz, eta hori, lan guzti hori, txandaka, bikoteek txandaka egin behar izango duzuen, bai? 2. fasea. Piramidea eraiki beharko duzue belarbolekin. Eta tontorrean jarri behar duzuen belarbola hori jartzeko edo igotzeko teleskopikoa erabili beharko duzue. Kontuak atera dituzue. Eta hemen oreka bat egin behar dugu. Lehenengo fasean, bikote bat kanpoan geldituko da, eta 2. fasean ere, zuek beste bikote bat kanpoan utzi beharko duzue. Hori zuek erabaki beharko duzue. Bai? Piramidea ondo eta azkarren egiten duena izango da talde irabazlea. Asko dago jokoan. Eta orain jokoari hasiera eman aurretik estrategiak finkatu beharko dituzue eta erabakiak hartu beharko dituzue. Segi! Lehenbiziko proba fisikoa da, eta nik uste zuek igual nekatuten gozatela, eta kanpoan. Baina, guindartxun gauz, baina guztien. Eta bigarrengoan ez da infizikoa azkenean batzuk enberute rampa eusten, eta beste bik, olauk, gehanak, gehanak, Horik azkeneko rampan sartu hoi. Baina indarran aldetik zeinek dauka indar gehiago? Zuek ala haiek? Ez bigarrengoan. Lehenbizikoan zuek bolak ekarri, porque fisikoa da, eta guztian eukigula. Lehenbiziko proban zuek kanpoan, da bigarrengoan zuek kanpoan.
gira bezala, gira. Gorriek hartu dute aurrea. Bai, eta oso ondo ikusitu, hainiz eta petatu, aurreneko bola horri buelta ematen. Eta nik uste bikote talde gorriko, bikote indartsunetariko izango dela proba hontan. Eta horrekin hasi dira gorriak. Petatu daneaz eganin, ostras, egan itxau pixket. Jokin eta Andrea atzetik, Amalur. Bai, hauek ere, pixkat beranduzio moldatu dute, abilera, baina... lehenengo oztopua pasten ondo ikuste itxut. Apurtxu beto nau Jokin, hor, perfecto. Gorriek hasi diregu baino leheno, baina, konfiantza deko te aldogula maitu ondo. Kontuz. Gauza. Jokin eta Andreak horren borra pasatzerakoan bolaren sarea urratu dute eta bueltak emanez bola urratuz doa eta adituek ere ondoren hori kontutan izango dugu. Ikusiko da, nola bukatzen duen bola horrek. Botako gu. Super apurtute. Jokin eta Andrearen bola hori nola iritsiko den bukaerara. Andreak eta Jokinek eramandako bola hasieran izan da. Orain ez dakit nola izendatu hori. Zer da hori? Desegindako bola. Puskautako aurrena, igual egongo zen pixkat hasita puskatzen da, gero ekartzeko puskatu inda. Aliatu inda, baina ja puskauta eta... Hau naziti, Bota, guazen! Badoaz Telmo eta Maider, euren bola apurke, piramidea egin behar duten eremura garraiatzen. Venga, Maider. Ja, no? Bai, guazen. Gehiago! Maider, zu sakatu da, bera dirigidu! Beka! Txoin, bideratu ja gora, Txoin gora. Adituak bizkorrak bai, baina hauek ere finak dira, indarra Edurnek erakusten du, baina Goikok berak duen elektrizitate punto horrekin. Beka! Gorriek 3 bola eraman dituzte, euren bigarren txanda edo buelta egin behar izango dute. Urrengo bikotea prest dago, Ainize eta Petatu berriro, talde gorriko indartsuena komen dira. Beitik, hain. Eusi beitik, sartu beitik. Hartu beitik. Beitik, sartu belan eta berriz beitik. Venga. Venga. Urdinek 3 bola eraman dituzte piramidea eraiki behar den eremura. Bueltatzen dira Goiko eta Edurne. Ondo doa. Ondo, ederto, Jokin. Ederto doa. Bitartean hau esak gelditzen, hemen ikusten ditugu Jokin eta Andrea euren bigarren bola garraiatzen. Ainize lurretik, zer gertatu da? Eroi naiz? Da nik uste nuen, inertixekin txiruelti emango nula da, en plan, olimpika jaikiko nitzela, baina, despatarraute geldu naiz. Eta Jokin eta Andreak petatu eta Ainizeriko zuten abantaila hori gutxitu dute. Gutxitu dute, bai. Begira, nola kostatzen zaien azken oztopo hori gainditzea Gorriei. Pentsa daiteke lur jota egon daitezkela gaur eta azken egunotan gertatu denarekin, baina emakume honek beti aurrera egiten du. Sufrimendua ere ikusten du, baina beti aurrera, Laister piramidea eraikitzen hasiko dira eta badakizue, 5 bolekin egitura egin beharko dute eta 6. igotzeko
makina izango dute. Azken bi bolak ere talde urdinarentzat. Hemen txedo gakoa. Venga, Ciele! Venga, Tania! Va, Tania! Ahí va, Gorrilla, venga! ¡Tira! Urki ikusten dugu oso ongi, golpea jo, bolaren azpikaldean belauna sartu, aurreko golpeari indarrik ezkentzeko, beste golpe bat emanez, ez da bolak eskuz manaiatzen dituen aurreneko aldia. Adi adituok, azken bola, talde gorriak daukan azken bola martxan da. Urki eta Luzia dena ematen ari dira, ikusten da, ere murarte ere bola eraman dute, ja dagoeneko azken bola, urdinentzat. Amalur, nola ikusten dituzu Telmo eta Maider? Nahiko zailtasunak ikusten ditut. Bai, ez dakit. Venga, ba! Telmo hostias itxidotxie! Venga hor! Utza, ez frenatu! Da biok egin berba batera! Venga, biok batera, biok! Atara ingerra, venga! Venga hor! Adi, tapoia sortuko da, zeren Telmok eta Maiderrek ezin dute euren bola oztopoa edo euren bolarekin oztopoa gainditu eta orduan atzean gelditzen direnak itxaron egin behar. Usten da azkeneko golpian pasako dutela noski. Zuk uste? Bai. Bueno, gora eraman dute jadagoeneko oztoporen gain edo goikaldean daukate bola, bai. Jarri hemen, purgartzeko. Orain Goiko eta Edurneren txanda. Irristatu egiten zaie, bai. Bitartean Maiderrek eta Telmok lortu dute, badago Maider eta Telmo berriro hasiera puntora. Eta orduntxe guztiek egin ahal izango dute eraikitze lana. Bueltako tramo hau aukidu eurretik, minutu erdi edo 30 segundo, da, bueno, askanien ikusi da justo ibilgarana. Piramidea eraiki behar dute. Nondik hasi? Bueno, nik behintzat orain hasieran azpikaldean urratutako bola jarriko nituzke. Gora igotzekotan, zailago egingo zaie. Eta ala hasi dia gorriak, Ira gehiago, garri beste bola bat. Bultza gola xoe. Eta hemen digitxon, Euskatu be, ekipo, Bueltaka. Bola guztia xetu zaien noski. Bota gora! Dena urratu behar duzu, hola? Hola, jenda urratu. Bola desegiten ari da. Begira zenbat belar utzi duten, Bai, ala da. Kendu zire tablak! Kendu tablak, Ona, atzera, petatu atzera. Tania, Kendute dauz! Maider! Kendute dauz tablak! Kendu! La hostia! Ja! Ahí ba, petatu onantz. Ahí ba. Urdinek bitartean jadagoeneko 3 bolako oinarria, baina ikusten dugunez, euren oinarrian tamaino ezberdinak izango direla, neurri ezberdinak zergatik, batez be, kalditutako bola horren eraginez edo. Hau alde, hau. Ahí ba, kendu Maider pizkat. Hor, bai. Tira. botatze xio. Zuzen aldi gorki dirigitu, Ona mendik ondo. Ean, bestaldea! Ultza! Hor. Naba! Kontuz, sare horrekin, ja dagoeneko nahiko kaltetuta ikusten baitut. Edozein momentutan belarra ateratzen has daiteke, zeren babesik gabe gelditu da bola hori. Venga! Aupa, zuek, venga. Ean! Ba! Ona orain! Tablarik ez da bierda, ona! Eutxi hau berantz! Buruzagiaren ahotsa entzun dugu oraintxe bertan. Denak isilik, agindutara. Oso berdinduta dago.
adituok, begira, dagoeneko bosgarrena, urdinek bosgarrena, eta gorriek ere bosgarrena ja dagoeneko kokatu dute, baina parekatuta dago. Oso parekatuta. Bai. Hau, zentralta, hola, horre bezala. Argi dago, hemen kapitain bakarra dago gorrien artean, Asier. Forma hortan, Forma hortan, Asierrek teleskopika martxan jarri du eta mugitzen hasi da. Hemen gakoa egon daiteke, badakizue 6. bola igotzeko teleskopika erabili eta tontorra jarriko dutelako, ezta? Hori da, eta talde horrian berriz ere komunikazio falta galanta. Telmo alde batetik butzaka, Maider bestetik, bola zuten jarri beharrean okertuta. Kapitaina falta zaietenean, ja, galduta. Lasai, Asier ondo gazela, kalkulo ondo. Eroitzen nahi zaie bestai. Venga, Asier! Ondo daukazu. Venga, Asierre de puta madre, hartu lasai. Presioi gabezoaz. Giratu, hau jarri ondo! Nola, Jokin! Jargaiu positibo da! Piramidea bukatzen dutenean, jokua bukatuko da eta Jon eta Malurzuek ikusi eta ondo dagoela edo bukatuta dagoela ikustean iragarri mesedez. Bestaldera, Urki, bestaldera. Bestaldera! Giratu, izaskon, giratu. Kendu! Giratu, hola. Ainizte, bestaldean, telmo marrean. Aurreago. Aurreago, bota! Bai, venga, puntze aurrea. Lana amaitu da! Hostia! Hola. Soldatzen. De puta madre, Ba, puskatu intzaigo, aurreneko bola, horrekin denboa pasa deu, hori ezin jarriek eta auta hau eta hortxe pentsatu dute galdu deulagar. Eres un señor, tío, eres un señor. Posik itxi da, kriston pisuek endu duganetik, eurretik gara tranquil, ja organizeta okin juzelan egin, gero horre distantzitze laburtu da, ni neure honetik urten da nahi, ze ja ikusten neuen berriro askorak, txabolie, dana batera, da, bueno. Bueno, lan hona ekipo. Zorionak, Zorionak! Zerrik asko, Erdin! Irabazin deu eta egiesa sinizteare pia kostan zait. Guantxe paserrian inberdet, ola dantza, kantau, dutxa bero bat, janari berua, eta familia artekoakin ospatu. Lehiakideok, egin duzuen proba ikusgarriena, ederrena, emozionanteena, gure partez, benetan, zorionak guztiei emozioa egon da azken unera arte. Azken bola, tontorreko bola horiek jarri arte, emozioa. Baina azkenean, irabazle batzu. Behar zenuten, Asier. Bai, ja, barru zuten okidu ja, bata etxera, besti etxera, txabolie, gozie, hau esan dut, hau geurie da, zeak alan edolan, irabazin bide. Tiraba, zuek irabazleak eta hemen, talde urdina, galtzailea. Asko zarete, baina gaur, ez duzu asmatu. Zergatik, Jokin? Lehenbiziko bolan hasi gea, saria berak korritzen hasi zailo, nahi eta Andreak ekarri dut nahi, uneri itxiganean ja era batez egin da, eta bueno, alare
egin dugu azkeneko momentu baino, bagenekin problema ekarriko zizkigula bola horrek hor jartzeakoan, eta bueno, alaren ikuste pila osatu indura, lanak bukatu txeula eta guztu agindakoekin. Errudun sentitxuko nitzake, bola motibuakin puskatu izan banu, ez? Igual saretik aneldu, gaizki bilio, baina, bueno, nik uste normal tratatu deula, bigarren are bai hola ekarri deu, eta ondo etorria, eta lehenbizikoa puskatu inda nik uste, beste fallon bat egon duela hor, baina errudun, hombre, horrengatik galdu du, baina errudun nahi sentitzen. Ikusi dugu parekatuta egon dela eta horrek emozioa eman dio. Ikusgarritasuna benetan gozatu dugu, zuek egindako lanarekin. Oain pentsatzen nahi naiz, kapitainari esango diot, Asier! Kapitaina, zara? Gaur, desente. Ez da, gaur desente ez. Buruzagitza zure esku egonda eta irabazi duzue. Pejon daizula. Abazi, hostia. Beraz, ja maskara kendu dira. Kapitaina zara, ondo egiten duzu eta irabazi duzu, Zera, pentsatzen ari naiz. Finala gero eta hurbilago dagoela, hauek irabazi dutela, zuek galdu duzuela eta beraz, izendapenak badatozela, momentu txarra da behintzat, desafiora joateko. Ikusiko da, negutegian, ze erabaki hartzen diren. Gero arte. Mine egin aldizu, oiko? Bakit igual ez tala izan joera ona, baina amorruan ekan gaizkineon, eta, bueno, azkenian... Guke ordu neurrengoan zuen joteako txagola errein darko jo? Bale. Nik ez dira zer esaten, nik. Es no buen espero. Es no buen espero, ya está. Bengoetxeatarrek txabolara itzultzea dute zigor. Baserrian ederki zeuden, baina porrotaren ondorioak pairatzea dagokie orain. Bueno, gaur hotelera gatoz. Aspaldiko partez. Gure etxea. Ez hau hotela gure etxea. Etxea baserria de. Utzita bezala da, utzita bezala. A ber, ze utzi dute. Gutxi. Sua batez. Zurik ez dute gutzi. Sua batez. Manta lehen euro bazere? Ez. Bai. Hombre? Bai. Seguro? Bai. Tazoia ere lurren dago. Ez dakit hortik edaten duten esnea edo ez, baina tazoia lurren dago. Ta platerean kanpon garbitzeko. Ta ez dute egurrik utzi baita, Hemen bado aldatuan zeuze, Bai. Zer da, ba? Bai, horko pañuelu hau gezen, noi jarri. Ez. Hau, Gure aurdine, gorro jadota guri aurdina zan, Bai, egi, Nazka emateo, Ze uste zuen duela? Erre, Bai. argi dakat gainea. Bueno, hoi negutegi... Bueno, itzengo deu. bestela gordeta igual daukea eta emango jo. Eta beraz, listua dian, goman sokak endutek, ze haiteko. Eta goma zintzirika bota eta utzi. Hau, guk gordeko deu, eta guria gaur galutuko dugu, berze pasadan. Bai. Bestela... Eta errein baue, Erringo du. errengo deu. Bai. Logikoena. Gu guen dibe pañolua ez dugu erre, negutegia junda enteatze ganien ze pasadan guriakin, ikusiko dugu erreo ez. Aizkorak zorroztuta dauden egutegian, denbora pasada urdinek azkeneko izendatu behar izan zutenetik. Barruan gordeta duten ateratzeko unea da. Goienetxeatarrak, Bengoetxeatarrak Gabon, eta ongietorri negutegira. Hoxe, txalo batzuk, oso ondo, Tania. Nola nabaritzen den irabazleen taldean zaudela? Pizka bat arraroa da, baina, bueno. Arraroa? Beti nago galtzeian. Bueno, baina irabazi duzue. Garaile atera zarete eta... Bergenun, bai. Behar zen duten. Bai, asko. Bai, eta egin duzue. Zorionak. Mi esker. Baserrian zen moduz? Ondo, momentuz ondo. Zer? Afari derra zendata. Afari je? Afari je derra. Erra. Platar guztitzek, garbi utzi dituz. Garbi. Ku ez hola, lagaituetanak hola, baina ez ditu ez da garbitzea bota. Ez da ja da urrengorako. Bai. Brillante. Txabolan? Txabolan platerak itzeuden garbi, Ez zeuden garbi? Zu ere piztu deu, eta
Zua ere piztu duzue. Baina garbitasun aldetik orduan... Pentsa du gau bueltako gara lauztabe eta horre bajoia ez don gara honek da igual horre itxizen da pruet. Ondo? Bai. Ez dakit. Arrazoia bentsat? Ez, arrazoia ez dakit dauken, buelta izango horrek, pentsatzet. Buelta izango duela? Zer esan nahi duzu? Bueno, urrungo nigual, egeatuko dira zikinek. Ah, bai? Bai. Gauzak utzita bat zeuden, baina faltare bai. Zerbait falta? Nik ondo ikustet, zapi gorroia jartzea, baina urdinare anuztia, ez urdina jotea neako. Buen dios. Bota zuara. Hala, porkulo hartzea, ja. Urdina han utzi zenuten? Bai. Hangatu zen. Ahora, eske goikok eta biok ipin egin belarmetako zapi urdina ipin egin hor. Bai. Ikur bezala edo, bai? Eta desagertu inden. Desagertu eginda? Bai, eta ipin da hori egorrien, eta ez dakigun ondagoen gurea. Nik afalla jokatu edo izaskunekin. Zer. Nik esan dut errete hon baietz eta beak ezetz. Bai, jokinek irabazindik, bai. Telma parkatu zer? Ez, errein detela. Gestu oso motza, Telmo, osea. Bakit igual ez tala izan joera ona, baina amorru honekan gaizkineon, eta, bueno, azkenian... Guke ordu norrongoan zuen joteako, txagola errein darko ja? Bale, nik ez bidez errezaten, ni. Osa, ez detin zuei ez usteko pañuelua eta bestian nineon erretaneon, azkenian animuak bajuneskan, kendu indet gorrilla jarri eta, bueno, igual gesto txarra izan da erretzia, baina, barka horreatik, baina, ez da gehiago esateko. Hasiko gara. Edurne, Gabon. Hola, Gabon. Etorri zaitez, mesedez. Esan. Hartu. Aizkora eta markatu. Jokin eta Andrearentzat aizkora. Hori da. Da, zer esan behar diazu? Pentsatu dut, Jokin eta Andrea nola bikote oso fuertea den, joaten malin bada desafiora, irabazi dezake eta berriz bueltan etorri. Goiko, zure txanda. Ara, izaskun eta nahi. Konta idazun, mesedez? Hau bikotia eta hori bikotia niretako die ikute zinak. Ni pertsonalki esaten dut, hau da niraitza eta honek die nira nahi arrebak. Eske sinatzen du izendatu. Urki, zure txanda. Begira, Goiko. Zuk oraintxo bertan esan duzu hauek urki zure aita dela? Aitak aizkora... Semeak hago dago. Bai, aitak aizkora eman dizu, aizkoraka da, urki? Nik egin bat eman diot, gaur pixkat, gaurko proban ikusit pixkat nervioso zean, eta pixkat horrengati, baina beste zer gabe. Hola, pentseta madau, aurrera. Itzen nuen espero. Yes. Lucia, hitz egin ez, baina aizkora hartuko duzu zure iritzia azaltzeko. Izaskun eta Nairen enborrean 2. Edurnek eta Goikok 1, eta Andreak eta Jokinek 1. Izaskun, zuri tokatzen zaizu. Edurne eta Goikorentzat.
Nairen txanda izango da orain. Hala, Edurne eta Goikorentzat. 3. Edurnek eta Goikok 3, Izaskunek eta Naik 2, Jokinek eta Andreak 1. Jokin, aurrera. Nik arrazoiak lehenik pentsatu nazkan. Izaskun da nahikin, bakizuen, Izaskunekin nahikin oso ondo ematen naiz. Izaskunekin zesanik ez, gauero kontuko zezen ote beha. Beti nahin bila juteko beha apoiatuet. Urki fuerte ikuste eta bakit junezkio bultatzeko aukera asko azkala. Hanketik aski dabil. Nikola ez duelo bialduko bat. Eta Goiko eta Edurnekin, zen ez oso ondo ematen naiz. Goikokin dana postutzeu, beti gogu egin do, baina baten eman behar zailo, eta behir ematen pentsatu. Ez nagoen espero. Ez nagoen espero. Ez nagoen espero, jazta. Baina, bueno, jokua hola da, eta datorrenakin aurrera, eta listo. Bueno, erabakita dagoela, argi dau, baina Andreak badauka hemen bere aizkora, eta berak ere aizkorakada emateko eskubidea aurrera Andrea. Izaskun eta Nairen enborrean. Hau, Andrea, zergatik. Nik esaten badizut. Jokinen aizkora nora joango den jakinda, zuk pixka bat orekatzeko edo... Ez dut jakin... Ez dozu jakin. Eta ni ez nau oso de acuerdo. Zer etxek? Ezkenean nik uste dute... Ez que... Imprescindibles. Venga, lasai. Eta joan denean desafiotara, indot pilo bat egar beldurregaz, bueltatzeko bazke. Eta eske ni Goiko bat dekot kristolango harremana, Lucia galbe bai, eske... Gara trio kalabera eskenean, eske gero Goiko bat dekote kriston harreman hona, geritan gara hasta las tantas bio batera txakurregaz, eta eske... Ez da, ite monten dozte kristolango penea. Zenbatuta ja badakigu, emaitza zein den, eta talde urdineko lehiakideek hala erabaki dutelako, desafiora bihar joango den lehen bikote izendatua honako hau da. Goiko eta Edurne. Gainera, baztertuen kortara zoazte? Baita ere bai. Jokuan gaude, basarria dago. Bat, badeko. Bigarrena falta da, eta oraingo honetan adituek hartutako erabakia. Esan behar dizuet zein den. Adituen arabera. Bihar desafiora joango den bigarren bikote izendatua honako hau da. Jokin eta Andrea. Jon. Bueno, probak badakigu bi fase izan dituela, eta bigarren fase horretan piramidea egiteko orduan, utxitako bola horrek, lasto bola horrek, talde guztiari denbora galtzea eragin dio, ez? Eta horregatik gure gaurko izendapena. Zuek zarete bigarren bikote izendatua, bi dauzkagu eta orain talde gorrikoei notizia ona izango da. Onena, zuen onena, zein izango den jakin behar dugu eta. Adituen arabera. Gaurko auzolan proban. Lanik onena egin duen bikotea honako hau da.
Petatu eta Inize. Gau borobila zuentzat, Bueno, ea biharko goiza nolakoa den, ze bihar badakizue Petatu batzarra daukazuela. Oi. Petatu, hasieran ez genin asko ikusten, baino eunetik eunea beti gotxilua, baino kriston indarrakin. Holaixo segi. Ta Inize, ikiarria. Hola. Hemen postazuna eta... hemen... Goiko, ondo zauz? Bai. Gorriak basarrira. Eta hemengo gehienak txabolara. Zuek biak, Goiko eta Edurne, baztertuen kortara. Ea zen nolako gaua pasatzen duzuen. Alduno berena pasatuko dugu eta ber nolakoa den. Eskerrik asko. Bihar arte. Goikok berea uste zuen familiaren traizioa jaso du. Aizkorakada bakoitzarekin argi ikusi du bere taldekideen helburua, beste ezer baino gehiago irabaztea dela. Jo, ez nauen espero. Espero nauen nahi eta izaskun nominatzia berak, baina, bueno, Urkin eta Jokinen aizkorakada jasota, mina probat injusta, eta badakitz nizelakoena zen jakin ja, seguro gaur gabian buelta larri imangotzen. Talde Gorritik nortzuk bidaliko dituzte? Guri igual komeni Maider eta Telmo. Baina nik nixan dut Asier eta Tani etortzia. Zergatik? Asier irabazteko gogu egitela. Asier indartsue da, Nire bai. Jakin dezagun. Jokinek eta Luziak gaueko hotzari elkarrekin aurre egitea erabaki dute. Igaro berri duten gaua Jokinen basarriko azkena izan daiteke. Talde Gorriko baserritarrek desafiora joan behar duen bikotea aukeratu behar dute baserritarren batzarrean. Maider eta Telmo edo Asier eta Tania. Erabaki zaila baserritarrentzat. Kaixo, unon. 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 Kaixo eta ongi etorri baserritarren batzarrera. Bueno, dakizuenez, nik desafiora joango den, hirugarren bikote baten izenak behar ditut, eta izen horiek beti bezala baserritarren batzarretik aterako dira. Asier, zenbotz ikusten duzu zure burua eta Telmo eta Maiderrek osatzen duten bikote aldi berean? Segun ze desafio da, nik aldote zaukin aukerak, edo eurek, nire bikoti ez dut ikusten edo zein desafiora neure burua aurkeztuteko. Gaurko pista honako hau da. Gaurko desafioan txerriak egongo dira. Petatu, nola ikusten dituzu? Lehen esan bezala, Asierekin oin txerriak esan da, konfiantza asko emateita zierrez, animalikin da lanean asko haiku da. Beste alde batetik, Maider da Telmo, Maiderrek Telmoi lasaiku ingo jot, gaina Maider baserinde bai esperientzi duen emakumea da, eta ez dakit, egi izateko, duda asko ditut.
Desafio proba iritsi da. Edurne eta Goiko gogotsu daude eta bere erabakian baserritarren batzarretik iritsiko den bikotea erabakigarria izango da. Egunon, Edurne, Goiko. Egunon. Ongi etorri zuen desafiora. Baztertuen kortatik zatozte. Edurne, gau zaila izan da zuena. Gau zaila, azkenean baztertuen korta berak esaten du. Taldetik baztertua sentitzen zarela. Eta horrela sentitzen zarete, Edurne? Bai, klaro. Goiko, bai? Bai. Zurekin atzo gertatutakoa hitz egin behar dut, batez be negutegitik minduta atera zinelako. Ez nitxun espero euren askorakadak, eta benetan min izustien. Bueno, badakizue, Goiko, hemen aurrean, zure anaia omentzena... Torriko dela. Anaia izaten jarraitzen du? Bueno. Aldatu da? Igual bai. Jokin eta Andrea, gero, talde gorritik nortzuk bidaliko dituzte? Zakitz, Guri igual komeni Maider eta Telmo. Errexeago kontrario, errexeago ikusten ditugulakoz. Baina nik nixan dut Asier eta Tani etortia. Zergatik? Asier irabazteko gogu dutela. Jo, Goiko. Asier indartsue da, Nire bai. Badakigu aukera bat zein izango den. Jokin eta Andrea. Handi datoz. Egunon. Jokin eta Andrea, egunon, ongi etorri desafiora, zuek zarete bigarren bikote izendatua, adituek hala erabaki dutelako. Zuk hauei aizkora sartu diezu. Bai. Zuk uste duzu atzo gertatutakoak euren erabakia baldintzatuko duela? Ez dakit pentsatuko zuen gauian, o igual minetikan aukeratzen baue, igual bai, nik uste dakitela ne asmoa ez zala izan. Harremana ez dut uste nik enuken ebintzat kanbiatzea horrengatikan, baina baten bat iban berrazion, etorri berrazion, gure hemen gaude, falioen genuen, eta hemen uste danak etorri berdela honea eta lehiatu merkoa. Hirugarren bikote bat behar dugu hemen, desafioari hasiera emateko. Hirugarrena, gorri kolorekoa. Nortzuk etorriko dira? Jakin dezagun da. Maider eta Telmo, egunon, ongi etorri desafiora. Egunon, eskerrik asko. Zuen planak aldre bestu dira edo aldatu dire. Zureak bai, ze Goikok aurretik esan du. Berak arerio bezala aukeratzekotan, berak nahiago zuela. Asier aukeratzea. Asier aukeratzea, batez be Asier. Bera indartsua zela erakusteko. Orain pentsatu beharko duzu eta ez daukazue denbora askorik, minutu bat emango dizuet. Segi. Bukatu da denbora, mesedez. Goiko, Edurne. Bikotea zein izango den jakin behar dugu. Beraz, Edurne, Goiko. Buruz buruko honetan, desafio honetan, arerio bezala, aukeratu duzuen bikotea honako hau da. Maider eta Telmo. Maider eta Telmo. Espero nun. Bai? Bai. Hemen zeukien aukera. Zergatik? Hemen zeukien aukera fuerte baten esto juteko, eta ahulenak hartu dituzte, baina bueno, hemen gare. Aizu, Goiko, erantzun nahi aldi oso. Ze, karo, fuertea edo indartsua zarela erakutsi nahi baduzu, hemen daukazu Jokinen kontra egiteko aukera. Andrea eta Jokin. Gaurkoz,
baserrian jarraitzen duzue. Agurtu nahi dituzue? Bai. Aurrera. Lehiakideok, adi. Desafio honek bi fase ditu. Lehendabiziko fasean, txabola eraiki beharko duzue. Bigarren fasean, eraiki ondoren, txerriak barruan sartu beharko dituzue. Baina, kontuz, txerriak txabola barruan sartu ondoren, txabolako atea ondo itxi beharko duzue. Azkarren egiten duenak, irabaziko. Ondo. Txerriekin egin beharko dute lan, Jon. Hori da, eta bigarren fasea, ja behin txabola eraikita, 3 txerri horiek txabolan sartu beharko dituzue, baina ezingo dituzue 3 batera sartu. Txerriak banan sartu beharko dituzue txabolan, bale? Banan. Pentsatu beharko duzue. Nola egin behar duzuen estrategia, lanbanaketak eta horretarako, badakizue, ohitura denez, tartetxo bat ere izango duzue. Segi. Bale, eskerrik asko. Nik usten dut azkenen imardala planoa ikusi eta kolokatu material guztie plano ingurun. Plano ingurun eta gero ja, venga bat, venga bi, venga hiru, hola, ez degala hasi behar, venga orain txiki ez, orain haundi, orain honea ez. Ez, planua ondo ikusi. Osea, planoa ikusi eta lehenengo ondo kolokatu. Pentsatzen dut izango dela, betxeako mueble bat montatzea, inda dauket eta bueno, nahiko ondo moldatzen naiz. Orduan, bat, hiru lau. Bat, bi, honek luziak. Bai. Baina, danak antzea. Igual jarriko ditugu 2 baztarrekoak lehenbixi hemen luzea. Honek lizuak dira. Igual jarriko ditugu 2 baztarrekoak aurrean luzea eta hemen motza. Eta ja badugu bola, jak. Proba ikusten dut oso ondo, baina ikusten dut oso horrekatuta. Osea, ikusten dut Telmo eta Maider bai... Ez da proba fizikua, da proba pentsatzia, txabolia montatzia ondo, eta gero animalixa banan sartzia, así que... Desafioari hasiera emango diogu adi lehiakideok! 3, 2, 1, lanera! Lau. Kendu eusitu zen? Eta Edurne eta Goiko ez dira konturatu palanka bertan daukatela, zuzenean porrarekin postea sartuz eta lurra ez dago xamurra eta asko kostatuko zaie. Lehiakideok, adi! Palankak dauzkazue zuloak egiteko, erabili! Hasieran estaka sartzen hasi gara palankari gabe eta oso gogorrak daude. Baina Klaudiok esan digunean palanka dagoela hartu dugu eta orduan ja erresago sartu ditugu. Edurne segurtasun handiakin ikusten da, Bai, nabaritzen da, ez esperientzia. Esperientzia eta patxara, templia. Ba. Venga, Telmo, a ver, venga, vale, lasto garro hartu eta besten gainen jarri. Besten gainen jarri, hau ez luzego diela. Venga, ikusi maiakatu bestia, hori da. Zuk begiratu. Bai. Momentuz, esan dezakegu urdinek lan txukunagoa egin dutela edo urdinak lan txukunagoa egiten adibidela. Bai, txabola egonkortzeko prozesu horretan bintzat, jarri beharko 4 poste horiek bintzat egonkorragoa dira talde gorrikonak baina. Gorriak gu baino azkarrago doaz txabola eraikiten, baino gu goaz pausoz pauso eta ongi egiten, alde nobekien. Perfecto. Tabla nondik hasi behar dira? Venga, hasi hemen gakoak. Venga, Maider, hostia! Apa, neska! Bikote gorriak, zera aukeratu du. Taulak jartzen hasi dira, Maider eta Telmo. Nola ikusten duzue, Malur? Gorriak
taula gehiago bai jarrituzte, baino posti horiek dantzan ikuste ditut. Bale, agutzi, fuera. Jon, intziak sartzen fin Edurne, Esperientzia nabaria da, Nabaria da horrelakoak egiten dituenean ikusten da, zenolako erreztasuna erabiltzen duen, esate baterako txabala bat egiterakoan, Lau bost golpetan barruan. Hemen gokatu. Segitu gara, utxian. Zema denbora galdu daun? Hortik ez, kanpotik, kanpora ireki behar baldin bada hemen. Bale. Eutxi honeri hemen, mesedez. Gaizki egia, Aitu, ara da, Igual handikan honea jarri beharko dugu, Hemendik honea ez dago gala. Nun, bai. No hay clavos, me cago en la puta. Hasieran jarri ditugun horiek. Suelta clavos. Zemaz kasu? 0. Puta mierda. Konturatu naiz momentu baten hiltzek falta ziela eta orduan, ja esan dezke ba. Adi adituak, oraintxo bertan gertatu dena, nik uste dut garrantzitsua dela Maiderrek honako hau esan dio Telmori hiltzeak berriz ateratzeko. Badirudi, Maiderrek kontaketa egin duela, eta Telmok hiltzek gehiegi sartu omen ditu. Kendu hiltzek! Hortxe dago ondo, Edurne. Venga, Emaio. Bai. Edurnek mailukadak sartzen dituenean egitura ez da mugitzen. Bat ere ez da gauza bera gertatzen gorrien txabolan haiek mailukada ematen dutenean ematen du lurrikara hasi dela. Bai, hasieran aipatu dugu, palankarekin berreko zuloak begiratu. Goiko gora igo da eta txabola ez da mugitzen. Eta hori oso seinale ona da, oso seinale ona. Ez, inkazu niri, hola. Baina bestaldera esan duzu. Oztako berri nuen bestaldera. Hola da. Venga, berrateratzen dugun ateko bat. Zuk hori badakuzu lotzeko, Venga, itxoin. Hangola, edo alderantziz. A ber, torri hanea, hor juntau bikondo, Nola, bote pronto urdinena dexento bia da. Oso ondo. Vale, hori de pestillo, vale? Harri, hemen gainen da hau, venga. Nun? Hor. Eba, beste zozar mila juntu. Gogoratu, txerriak banan sartu behar dira txabolan. Kendu hortik. Hola, ez, korrika, ez. Torri, ez itxori makilla hor. Urdinek bigarren faseari hasiera eman diote, ez da erraza. Adituok, oain txerria gobernatzea, Ez. Nik esako nuke lanik zailena orain izango dutela. Ez, jarri fardoa hemen. Segizu ara, segizu bestaldera. Eutxio, bat aldi, venga. Kapo, txotxo, torri piti. Hasi dira ja Maider eta Telmo. Maiderrek eta Telmok begira zer aukeratu duten. Soberan izan dituzten ola eta teilatuaren parte bat erabiltzen dute txerria txabolan sartzeko. Guazen. Txerri bat urdinen txabolan. Venga, Telmo, Venga, guazen, potxo. Venga, segi alea, venga. Ia sartu dute bagorriek euren txabolan lehen txerria, baina ez dute lortu. Aipa, barkatu. A ber, goiko. Karri. Hemen txerri bat bakarri gelditu da, Edurnek aprobetxatuko du. Ara, txerria eskapatu zaie. Sartu dutena eskapatu zaie, launok. Irekiatea. Horri. Venga, potxo, ez. Segi, potxo. Guazen, txiki. Ez aurreratu gehien. Guazen, txiki, venga aurrera. Oso ondo, txiki. Txerri bat urdinen txabolan. Jo, venga. Segi alea, venga.
Hainkatartetik eskapatu zaio bat, Telmori. Guazen dano, venga. Venga, guazen. Venga, pasarea. Gorriek sartu dute. Sartu dute gorriek, txabolan, lehen txerria. Parekatuta oso. Itxen, uti. Ara berriro eskapatu zaie. Atetik oraingo honetan ez du saltorik egin, atea zabaldu eta halako batean zirrikitu aprobetxatu du txerriak. Txerri bat barruan dugu eta bigarrena sartzerako atea ireki dut eta orduan atera zaigu barrengoa. Guazen, venga. Suave, geldi. Nago nazu. Edurne, hau itxin, mira, cojones. Venga, txiki. Uti usaitzen. Ese batu, txerrixa. Telmo! Bie, geula ez, uti, bie, bat. Eskapatu zaie, gorriei ere bai. Maide, Txoin. atea inden. Atea inda. Salto indu. Venga, ondo goiez, da. Adi lehiakideok proba bukatzeko 5 minutu. Venga. Ara, venga, potxotxo. Bai, segi. Venga. Sartu dute. Azken minutuetan sartu dute Maiderrek eta Telmo. Mantendu ezetik berei atera intzai, egu badaukeu, Iara, goiko. Mantendu Telmo. Segiara. Ez utzi ezer eziten. Torri, txiki. Torri, Edurne, venga. Bai, baina korrikasten badaia, ez? Torri, txiki, nirekin. Aukeratu dute, eta ia sartu dute, baina eskapatu zaie. Bai, hortxe izan da. Venga. Lasai pititi. Ez. Egon hor lasai piti. Salto egin dio. Berriz ere azken minutuak. Eta ez dago txerririk txabola barruan. Suave. Venga, hemen, beste bat, goiko, hemen. Venga. Segi atzera, kendu jarro. Hangoa. Adi lehiakideok, azken minutuan gaude. Tapaio zeme. Jarri fardoa beste alden. Eutxi horreri. Suave. 10. Venga, bat, Hola gero zintzara txatuta. Jarria. Venga, potxo. Azaria. Venga. 5, 4, 3, 2, 1. Lana amaitu da. Lana ez malmado kontutan. Nire batzut goiru sartu zugu. Gero zer izan daik, tio. Izan daik zer gauza, bale? Potxotxo, zui hostilla. Bale? Ez, eski izan daik zer gauza. Osa, zorion duko gara, baina izan daik zer gauza, bale? Epailean erabakia ikusi berkoa, baina, faktore danak ikusita eta hori, bintzak guk txerri bat barruan zeon, da, ez dakit ze pasakoan. Irabazlea ez dakigu zein izango den, baina nik uste txerria berak mantendu dute barruan, da horrek ere azkenean puntua lortuko ditu. Lehiakideok, desafioa egin dugu, eta bikote irabazlea zein den, eta galtzaileak zeintzuk diren jakin behar dugu. Gaur, adituek egin behar izan duten lana, esango genuke, edizio honetan egon den momenturik zailena izan dela. Jon. Klaudiok esan bezala, erabakia oso zaila da guretzat, baina irizpide batzuk hartu ditugu kontuan. Probaren lehen faseari begira, txabolaren balorazio bat egiterakoan, hainbat irizpide hartu ditugu kontuan, orain esango dizkizuet. Txabolaren egonkortasun hori begiratu dugu, alde batetik, talde urdinaren txabolak egonkortasun handiagoa dauka, ez? Egonkorra da. Bai, ematen du beste baino egonkorragoak. Ondoren, emandako materialarekin egin duzuen lana,
Kontutan hartuta ateak adibidez, ateak 2 bisagra zituen, zuek 2 bisagra jarri dituzue, zuek aldiz 2 bisagra horietatik bat. Hau? Bisagrak... Suelto. Tia suelto dago, bai. Eta, bueno, ez zegoen ere ongi jarrita. Eta teilatuari begira, bazterretako 2 putuetan eskuekin altxatu dugu amalur da biok. Eskatu dago. Bigarren fasian aldiz, helburua ez talde gorriak eta ez talde urdinak ez du lortu. Zuek aldiz txerri bat mantendu dezute barruan. Hoiesek adituek erabakia hartzerakoan zehaztu dituzten irizpideak izan direla. Lehiakideok, desafio honetan bikote irabazlea honako hau da. Edurne eta Goiko. Solicitud esperanzaba vinila, venga. Parado, 10 baino gehiago, venga. Haupa, venga, zorionak, bikote. Zorionak Edurne eta Goiko. Bai. Unkituta Goiko. Indo kriston, bisokin jogu kriston lan nik uste. Gaur beto egon da Goiko ere. Baina eske mando dana, esanaz beste txerri bat. Ikusi dugu, zorionak. Eskerrik asko. Zorionak Edurne eta Goiko. Eskerrik asko. Zuek baserrian jarraitzen duzue. Segi. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Oso posik, no? Ez nagoen espero irabaztia, baina, gero ikusi ditut adituak txabola rebisatzen eta ikusi ditut gure txabola askoz behobeto zauen. Eta horrek esperantza bat eman duzte. Txabola ikusi denez gure asendogoa izan da, eta orain narro eta pozik gaude. Eta hemen Maider eta Telmo. Maiderrek behin esan zidan, jo, Claudio, zelakoa den baserria. Goizean negarra, eguerdian parreak, parrez lehertu, atxalde partean berriz ere negarra, eta gauez izugarrizko giro ona lortzen. Inditut malkoputzuk, inditut, abdominalak parrez, inditut danetik indet. Eta behi da, txabola bai, hiltze falta, desastre, dana, golpeke aman, baina behintzat desafio bat irabazin genuen, beste desafio baten zalantza pila bate ondie, eta ni arro naun eretaz, Telmotaz, talde gorritaz, eta talde gorrik irabazten doan, baserria, eta hori. Telmo eta Maider, eta harremanen alorrean, Sineste zina, nik enun ezergatik aldauko, Kriston familia indeu. Ama bat eukidet, anai arre bazko. Horrekin gatzen naiz. Hemendik kanpoa nik uste berriro elkartuko gehala. Eta netzat hori oso politia da. Ni bentzat burua... Superaltu, Telmo. Haupa, Telmo. Oso lantxukuna egin duzue. Eskerrik asko. Zuen abentura baserrian hemen bukatzen da. Maider eta Telmo, kalera jaitsi beharko duzue. Eskerrik asko danai. Eskerrik asko zuen. Arro. Maiderrek eta Telmok agur esan diote baserriari ezagutzen duten modu bakarrean. Azken momentura arte guztia ematen. Malkotan blai doaz biak. Porrotaren penagatik bai, baina baita baserrian bizitako esperientzia zoragarriaren gatik ere. Bidean joan direnak gurekin daude. Goien etxeatarrak, bengo etxeatarrak, arratsalde hon eta ongi etorri auzolan proba honetara
berrikuntzekin datorren auzolan proba honetara. Oso fuerti da, ondi nago txuri, itzi gabe. Ondi genera malkarri berduzte peto gorritxekin.